que encara avui hi ha descendència. A son pare no el van veure mai més, ni viu ni mort. Així mateix van reparar que feia cara de moro i que li faltava una orella. Era Xuroi. Kalanporteko bokaletik metro batzuetara arkaitz izugarri batzuen erdian bertan. Itsaso eta zeru artean. Naturak gaitzulo zabal bat zulatzen eman zion atsegin bere buruari. Agian inore zuken inoiz apalduko. Basa usoen artepe utxa izango zen. Kondairak ez balu erretarako erakarri. Eta gertatu zen garai urrun haietan. Pirata berberizkoek uhartea erasotzen zutenean. Kostalde zakar hartara heldu zen gizon bat. Agian ondoratutako galeoi batean bizirik irten zen bakarrik. Edo agian kosario bat. Bere kidek han bakarrik ustearekin zigortu zutena. Labar gogorritik igoko zen eta itxulora eta zuloa bere bizileku egin zuen. Goseak behartu zuen berriz ere arkaitzetan gora egin eta gainera iristeko. Eta inguruetan ibili zen baserrietan lapurretak egiten. Goseak berdintzen zuen eta bere eskuta lekura itzultzen zen. Bere bakardadea ordea ez zuen osatzen. Eta egun batez neska baserritar bat maitemindu zuen, eta berarekin osatu zuen bizileku aitzuloaren misterioan. Urteak joan, urteak etorri. Mairua eta neska menortiarren seme alabak izan zituzten. Eta bitartean inguruko baserritarrak amorrazen ziren. Eta zutelako bere hornidurak kentzen zizkion lapurra aurkitzen. Iritsi zen negu bat aurrekoak baino latxagoa. Eta harrigarria bada ere. Elurra mara egin zuen. Mairua, ohi bezala, familia azetxeko joan zen lapurretan egitera. Baina bere oinatxak elurretan bizilekurako bidea erakutsi zieten. Baserritarrei. Haietako batzuk elkartu eta ondo armatuta jarraitu zieten. Urretxegi labar etxeraino. Jaitsi ziren zitzilikatu zaitzuloaren ahoa topatu arte. Mairuari zoroi, goitizene eman zioten. Zeren tximistak baino azkarrago. Iez egin bazuen ere. Ohartu ziren belarri bat jasan zuela. Bere burua inguratuta ikusten, 30 metrotik behera itsasora egin zuen jauzi. Bere seme nagusia jarritu zion, eta biak desagertu ziren. Ziren ur nasai eta neska alaioetara irira eraman zueten. Benen beste bi seme alabekin, eta seme alaioetara irira eraman zuten. Beren beste bi seme alabekin eta seme alaba hiengandik gerora seme alaba. Gehiago etorri ziren eta gehiago. Ondorengo handi bat osatu, gaur egun arte ere osatu dena.